Euskaldunei kontzientzia pizte bat, zertan ega Euskaldunak elkarrekin erderaz hizketan, alde batetikan, eta gero jendea aukerak ematia ere, Euskaraz aitzeko ez, normalin aukera ez duten horiek, beste askok aukera dugu eta ez dugu baliatzen ez. Aukera ez duten horiei, manezke, hizkuntza ohituretan ere eragiten dugu, eta espazio batzuk euskalduntzen, ja. Bai, nik uste dut zehazki hortan eragiten dugula, ez askotan Jakok esan duen bezala, ni irakasle bezala, ez, euskaltegiko ornasunetik atea eta gero herritar moduan jarri eta egia da geroz eta aukera gutxiago ditugula euskaraz hitz egiteko, lasai hitz egiteko, eta nik uste dut, egitasmo honek parada ematen dula, ez, eta justu sortzen ditula, gune eroso horiek, ez, askotan, pixkat hizkuntzakin trapatua galduenean edo oso eroso ez gaudenin, pixkat gune lasaiak bertugu hiruzpalaukin elkartu lasai ez, eta nik uste alde horretatik, datu horietan eragin dezakela egitasmo honek, ez? Eta kalera atea, kalean entzun.